Sara, 25 urte damakizkizu, antzerki telebistan fikzioa egiten orokorrean? Bai, 25 urte, 20 urtekin hasi nintzen, da 45 gutxut, osea, bai, 25 urte. Errez esatea, eta pasadia, hola, azkar, oso azkar. Oso azkar. Kasualidadez, kultura gutxiko inziditu deu, eta asko itzen deu elkarrekin, baina oso ondo ari zara, ze ez da erresa, ez? Aktore batentzat mantentzea hor, eta lanean jarraitzea, eta bueno, ofizioa komplikatua delako, ez da? Edo, hementzat, ontaz bizitzea normalean ez da izaten hain erresa. Ez da erresa, egonkortasuna ez dezulako normalean, edo zaila izaten da. Egia da nik aktore bezala lan asko indetela, beste gauza batzuk ere iteiut, aktore zuzendari, edo kastineta jun laguntzea, edo, bueno, eskaintzen dizkiaten, ia lan guztik hartu ditut. Irakasle ere bai, ez? Antzerki irakasle ere bai, osea, gauza desienti ditut. Egia da ere, azken aldean oso ondo jundiela gauzak eta proiektu askotan egon izela, baina gero badaude beste temporada batzuk lan igabe zaudela, edo lan gutxigo dezula. Baina hori gure profesioaren parte bada eta jakin behar da hori ere ematen. Eta orduan, hartzen badezu lanbide hau eta gustoko badezu eta ontan egon badezu hori pixkat asumitu behar dezu. Konsekuentzia guztikin, baina bueno. Eta bestela, beste zerbait eta jun lanea eta listo. Hala ere, zure ibilbidea oso paroa da, eta niretzat zure karrerako momentu onenetako batean zaude, Laster irailean estrenaldi pila bat dituzu, bat baino gehiago behintzat bai, eta hori oso ondo dago. Konta iguzu? Estrenatuko da iraila hasieran La Caza irati izeneko telesail bat, dala La Caza, India 4 temporada, 4. temporada da, eta Movistarreako da, eta hori iraila hasieran estrenatuko dugu, eta gero zinemaldin estrenatuko dira Mas Palomas, pelikula, eta bertan parte hartu dut, eta Zerua Hoak telesaila, nire oso kutxuna dana, eta da Ondarrobaken bigarren partea, baita ere zinemaldian biak sekzio ofizialen estrenatuko dira. Osea, iraila politia izangoa. Osea, zinemaldin tope. Bai, eta horten gainera espero dut, porque ez dut inoiz lortzen, espero dut lanik ez eukitzea, hori kenduta, eta gozatzea zinemaldiz ondo. Osea, pelikulak ikusi goizetan, goizetik, umek eskolan darela aprobetxatuz, baina urtero beti sortatzen zailanen bat oso ez eta baina horten espero dut lortzea. Beira, ikusten egia Mas Palomaseko trailerra, dula gutxi argitaratu dutelako, eta ez erantzun jaso duzu, zenik jendeari asko entzun diot komentatzen, guau, datorrena, ze ondo da, ze itxura. Ez que ze itxura duen. Osea, trailerra ikusita, pelikula ikusteko gogo sartzen zaizkizu bai, gaina pinpix, osea, behi da nola daun hor Mas Palomaseko iruditan eta hemen zalak, eta ez ze pasatzen da, ze gertatu da, ze pasatu zaio gizon honi, zein da historia, eta gainera Moriartytarren eskutik dator, eta orduan bakizu, produktua eta pelikula kalitate osona eukiko dula, eta, bueno, nik rodajean 4-5 egun edo guen nintzen, eta ia ikusten zan, ez? Zerbait potentea eta politia egiten ari zirela, eta ni deseatzen nago ikusteko. Zet ikusi eta deseatzen nago. Eta Zerua Hoak buruz kontatu aldi guzu, kutxuna dela esan dezu zuretzat? Bai, asko maitetelako pertsonai hori, Carmen, asko gustatzen zaiteitea pertsonai hori, eta ja egin nuen Ondarra Hoaken, eta orduan Zerua Hoak da bigarren parte bat, berreskuratzen dira 3 pertsonai lehenengo temporadakoak, Nagore Aranburun pertsonaia, Jose Amengoetxean eta nirea, eta trama berri bat, berri thriller bat, hildako gorpu batzuk agertu dira, investigazio bat, baina ez dakit, bakizu pertsona batzuei diezuela kariño berezi bat, eta nik Carmeni bat diot, asko gustatzen zaite Carmen interpretatzean zestea, eta, bueno, gainera Almandozekin eta Txintxuako taldearekin, super gustu. Lan talde zoragarria hor jende asko ikusten ari gara, ez? Rodajeko irudi horiek.